Zagardoa ekoizteko zagar bilketa egiteko sasoia da urria, eta ekoizpenak dituen gora berak ezagutzeko zer hobe zagardo ekoizle batekin berba egitea baino. Horretarako Jose Antonio Bilbao Markinas hemengo Aspe zagardotegi eta txakolindegiko arduradunagaz batu gara. Aurreko urteekin alderatuta aurtengo uzta kantitatez onena izanez bada ere, kalitatea badagoela azaldu digu. Bueno, hau laureun bat urte badaukez, bazarrexek. Ani beti ezagutu dut, etxin ni txikixen ninetzik, 5 urte honekuzela edo, zagardo eta txakolina egiten. Aitxitxe eta ama eta danakan, dumi baintxe, hankapine gau beba, zoze lagundu neixen edo, aneixa bigaz, ni berton jaixunaz. Eta ez ezkuen, bazarrexen bihar askoen bida, eta ikizizu ofizio bat, eta hor medikuk eta abogaduk eta ingineruk ibiltzen nimodun bakazio eta nibiliko zari ezagupe. Ofizio ikasien du nien denta montetako, hasi gina zan da, 3 lagun, gina zan extensión agraria, eskatzen konsejue. Con poco trabajo queremos ganar mucho dinero en el caserío. No, eso es difícil pues. Pero bueno, hay alternativas, Klabeles y rosas y, Orduan denpora nolako ikitxoan inokitzen. Oin dela, 40 urte. Horrontxe barrenetxe eta azitxe eta berretxun kakatzaan da batzuk ibini juen da mendaxean da invernadero biedok lorenak. Aproban bihu. Eta penteik orduan denporetan irrealetik ikarte gendua zen kabelina eskejiek. Base gina zen, ikarri gendua zen, dipini gendua zen. Me kauen. Zapatutan atate genduan, esperantzan ine, 15 uniatzen da minio diru gisa. Etxak onako bombaik. Eta guzteo hasia, da 1.100 metroren jo eukitzenak. Lau invernadero kabeline, 2 larrozak, beste bat panikulata, beste bat limoniun, eta beste 1.100 hortuari eta ama eta bizok, plazak jute ginezan. Gero, desamorroizio bat gaitzik, ina jugan hau atzin duguen zagarrote ixe. Uste bionitzuan horre haino zabatiko hartute, bentsetan zer egin. Eta tezin joan, batzuk honan ikusten erun beste batzuk ara. Bapez, hau xe ingo. Zagarrote ixe. Nozo, Euskal Herrixek beran buru jautazun egitxe madauge, euko dugu, txakolini eta zagardu hona. Nire bizizia, haintxe entregeko. Aurretik, nire gure zuen sasoien, publiko dauen zagarrote gize, da txakolinte gize. Eta gero gerri torre zanien, dirutan desaparezio zen. Horretxe hasi zen, bakarrik etxako eitzen, zeun dirorik, eta alperri zen asko egitxie, ezeun saltzeko modurik. Oin eitzen dut hemen, zagardu eta txakolina. Eta dagoz mota diferentiek, batzuk osetikuk eta beste batzuk berandukuk. Oin eukitzen dugu mota batzuk zagarrak santajunitan, enbidizinak, zagar gazak, osetikuk. Eta gero beste batzu daukuz, urrian erditzik, azaruan amaierara heltzen dizenak. Normalin itzen dut, barrika bat edo goxetikukin, eta gero egiten dute txakoline. Urte guztikue, ez dauke honek deskantzoik, batu da kosetxi eta ja itxikotet ez, kosetxi batzen da nien, matzai, horrexek errexek inguru jauzteako zenin, beste tratamentu baten biako kobrekin eta geixoik ez da zartuan, horrexek jauziakon eridatik. Eta gero, azten da, ineusketie. Eta, bero, maitzen zunine matza, zagarrai. Aztizio bada, beste, harri apurtuako zen adarrak, eta arkitxasun apur bat emon, eta
urto zuen gaz guk okupute. Eurixe da nien, barrun. O botilak betetie, edo garbitasunek eitxi, edo ordenantzan erutie. Eta gaur egunien beste gauze bat. Bierra, aparte bier manuela eta kosetxen gauzi dena, enbio dana doke trazabilidad. Papelak eitxine eretxe oskuek, ondinoek akabo. Guztetaskun bierra, baina derrigorren bieuna, ostitzen dati zarratze oskuezak. Zagardu ebe goxetiko ingo dugu untxe, datorren naztin edo, oin gabe izaitzen garbiten, zagar onduek. Aurten egin dugu bero asko uda ziku egin dugu, eta koko asko egon da. Zenbat zikete ondixegu eduen, karpokasa eta gehiago, eta erdixek baino gehiago arra egin dagoz. Guk ez dutu behitxen zagardo zagarrari ezelako tratamenturik, matzari bai, matzik ez gendun hartuko, nahi bai guk, ekologiku eta produzion integrada daukaz bisek. Aldanik, hainte usten tekniko badaukete ganetik, nahite nahu enologo unaz, eta beste sorzizio badauket, ingeniero agronomo eta enologo, zazpitareak Jon Vicente de Santiago, hake doi ez mendaxan doi ez irutaria, eta beste lau daukez zerien, ean, eta beste bi daukez alokatute bat ahangi zen, eta beste da busturian. Arek bisek aurten txingorak atrapotez, eta lauren batek arten badau, igez ekarritzun 20.000 kilo. Aurten atzo egon zan hemen, da zuzten, 5.000 kilo batzen maitxu, botikaik ezin lehikela pagau urten. Baina, arrexin da belako, amaitxu gure kosetxi, ez, jarraitxun biako. Arre, zikatrizanti botabiaku ez, eta tratamendu gehizia, zaindu, datorren urtako, izten badozu, beste urte bizi bestozu hartuko. Hori, hanki apurtilez noberei, hanki apurtu atuta, bueno, apurtu gorita, kendu deixela. Eta gero zer hankamos beti, akuron biok, zani hau, eskai holau, eta kargun bitzekari, eta gero rehabilitazio eta besti, eta galtzen danin, bier gehiago otoko nio. Hemen zagarra, ziketiaz asko jauzida. Horrez eta zagarra, agostuen untxi arte. Eta gero, ondinoik, ganetik, rematetako, galernie. Ape, 5.000 nitxuna, bale juan ase, hori zorgin ase, zatarra bat, da bota joitzuan bastarrak, guztizek. Bueno, oin gatzen dizenak, aurten indaben beruaz eta ona urteko joko. Oin, jauzera eurixaz eta beste euria apurua gehiago egingo badau. Beste hilebete baten, apur batek araue gehiago azten dan. Jakingo baden duan kalkuletan, esate oskuek, eskola belekuk eta horrek denominazion de origen txakolinik eta a ver, previsión de cosecha. ¿Cuántos kilos? Parcela, tal. Horin, ez aire zen numeru urtengo daben, loterixan da asierosiko juat. Horisto gerreta segulobe. Baina, bueno. Gitxi gora, bera, aurrik urtitan zemon daben ikusiz eta, matza igeza 22.000 kilo, mosto, eta gendua zen. Eta gero, kalifikau ingendua zen, 19.000 litro. Gero, mostue, itxot, dekantau. Otzagaz. Gero, fermentetan nabeni, trasegau, fermentazio nime galdu itxiok. Zagardo bat eitxeko, zagardo itxok, zagarre mingotxak eta garratzak, hauneko 30 edo. Gero, gozuek, da astrigentik, eta horrek enparau, beste hauneko 30 edo. Eta beti antzera ibiltzeko, bidan odok, bai garratzetek, bai mingotxetek, bai astrigentetek, txistu zagarretek eta, bai gozuetek, bakotxetek, 2 erdi bat zagarre pini. Uxiok sekretu, beti antzera baten egutxeko, klase, mingotxetek, 6 klase, gozuetek, beste 6 klase,
garratzete beste sei klase. Aitxe zana, zera zuan, ez ditzen ibiltze zuan, eruntxe juen. Bazarri bata, eta beste palazizio bata, eta beste ez dakit nahi, eta beti egutxe dut, preguntu eta joan etxek, ze klase dugu zu honenak. Zahar dago etxek, honetxe itxuk honenak, eta koño, hone bat hauko zau. Eta aletexek, hogeta marba klase haukuzak, aitxe zanak ez ditzutakuk, mantentzek jutxu bat honinek. Dana zoizenin taberna edo restaurante bata edo jatetxe bata edo zoizenin eskatu bertoko gauzie. Zema bidere atletikoko zedin da, inozen inbitutozkuk paskaltzen da, apaitxeata eta. Beti otot diskusi nio eta. Bai, entrena hori bop, bata Clemente Riojan udala eta beste izta izata zotut. Azpeko zarda honi txakolako konfusin hori ba. Dana ditu bertokuek. Biditxuk itxu bat, urtin bat gabonetan dut dugu. Itxu hau inuzen da egunien. Lagunek onna haukazat. Ja, gioi preparatu gutxu eta nitxutzek eze bezaten, Nik, eta urten zena enbihu bat ahi tranquilion. Ondo urtengo joketa, zate goztek. Eta zainoto jentie. Urten zain biokazpea bat ikusikok. Jakitxiko bat, neure mejorixako dala, beti txeku hau. Osar dauai, edo txakoliñai dedikeute. Noberan produktuek, ase, kombinaten nire altzeti. Nire bizixe, zagardo hon bat eta txakolin hon bat egitziok. Beti txok urteten, nahi txalegin egipini, baina, bueno, hor gabizek. Oine geruak itxi urtetak jugu. Amitxe gazak, markine semeinen bizi gaitxuk, bomberuen ondun, begazar gasolineri, ja handik onutze behitzen mozu, bai transformadorak eta bai bomberuen eurriok eta beteta hau zu tableros, aspeza horte. Galtzerik ez dugu ez eta ondotor zek izango zari,